Urtebete igaro da Gipuzkoako 34 alkatek atezateko sistema jarriko zutela iragarri zutenetik. Oraindik ordea, herri hauetan ez da hondakinak biltzeko kudeaketa hau martxan jarri. Luze doa hondakinen afera. Adierazpen esanguratsua izan zen alkatek egin zutena. Gauzatuko balitz, 225.000 lagun gehiagoren hondakinak atezate bilduko baitziren. Egun martxan dauden herriak kontuan hartuz, hau da Hernani, Oiartzun, Usurbil eta Antzuolako biztanleak zenbatuz, Gipuzkoarren 37 legoke sistema honen barne. Egoera larria zelako hartu zuten erabaki alkateek. Hondakinak zabor gisa tratatzearen ondorioz, neurri gabe sortu, nahastuta bildu eta mendizulo beltz batera botatzen aritu izanak kalte handiak eragin zituela dagoeneko zioten, eta beraz, hala ezin zela jarraitu. Atezateko sistema jartzearen iragarpenak ordea erreakzio ugari sortu zituen. Agerralditik gutxira, martxoan, sozialistak udaletan mozioak aurkezten hasi ziren, eta jeltzale eta popularrekin batera, Juan Carlos Alduntzen ingurumen diputatua kargutik bota zuten. Iñaki Errazkinek hartu zuen bere lekua. Jeltzaleek bide honetan kalera eraman zuten eztabaida. Gipuzkoa Garbia izeneko kanpainarekin sinadura bilketa egin zuten. Atezateko sistema kaxkarra zela adieraziz. Eta baita etekina lortu ere, 70.000 sinadura baino gehiago bildu zituzten. Bien bitartean ordea, hainbat herri urratsak ematen hasi ziren. Horien artean Astigarraga. Beste herrietan ez bezala, sistema martxan jarri baino lehenagoko bilerak antolatu zituen udalak. Oraindik ere horretan ari dira, herritarren parte hartzea sustatzeko asmoz. Adostasunak lortu nahi dituzte, eta horren erakusle, esaterako, herritarrek aukera izango dutela hondakinak zintzilikatu gabe uzteko. Azken batean, herritarren nahietara moldatu nahi dute eredua. Beste herri askotan ordea desadostasunak nabariak dira, eta protesta gisa zabor poltsak jarri dituzte balkoietan zintzilik. Baina alderdiek desadostasuna besteak beste erabakiak non hartu zehazterako orduan dute. Bilduk dio erakunde publiko guztien artean erabaki behar dela hondakinak kudeatzeko era. Oposizioak ordea batzar nagusietan. Azalpena argia da, partzuergo eta mankomunitateetan Bilduk luke gehiengoa, eta batzar nagusietan oposizioak. Aurrera begira, datozen hilabeteetan martxan jarriko dute atezateko sistema hainbat herrik. Erraustegiari dagokionez, ingurumen diputatu Iñaki Errazkinek proiektua atzera botatzeko eskatuko dio partzuergoari. Dagoeneko sozialistek Bildurekin akordioetara heltzeko asmoa erakutsi dute. Errauste plantari alternatiba bat emateko prest daude, baina hori bai, atezateko sistema guztiz baztertzen bada.